Ni Carlos Olaetxea naiz, Gordailuan lan egiten du, Gordailuko zuzendaria naiz, ikasketaz arkeologoa, nire espezialidadea izan da beti burdinaroa, eta batez ere burdinaroaren barnean zeramikak. Egin dituen kanpaina batzuk, miaketak egiteko burdinaroko aztarnategiak deskubritzeko, orain dela hogeita 5 urte. Burdinaroko miaketak egin ondoren, hasi ziren zenbait indusketa. Aurrena Javier Peñalver izan zen intxurren eskabazioak egin zituna, eta gero ni neu hasi nintzen Buruntzako aztarnategian Andoainen dagoen mendi tontor batean antzegoen aztarnategia induzten. Indusketa horietan printzipalki ateratzen zen materiala zeramika zen. Eta zeramika hori orain arte aurkitu gabea egon Gipuzkoan, eta ikusten genuen Araban eta Nafarroan hain ugaria zena, hemen ez zela saltzen. Zeramikak bi tamainetakoak zeuden batez ere, batzuk oso handiak, barnean, garia, oloa, arta txikia eta gordetzeko erabiltzen zirenak, eta baita ere batzutan eskurrak. Eskurrak erabiltzen zituzten tostatu ondoren edo erre ondoren, ogia egiteko. Zeramiketa bueltatuz, zeuzkaten forma berezi batzuk, burdinaroko ezagunenak dienak, eta baita ere apaindurak, kordoi batzuk bezala, kasu horretan ikusten dian bezala, bi kordoi bat bestearen gainean, eta behatzakin atzak dekorazio hori egin ahal izateko. Oiartzun gaudenez, badakigu burdinaroa dela erromatarrean aurreko garaia. Justu hemen burdinaroko jendea bizi zen herri txiki horietan edo kastro horietan, eta erromatarrak iritsi zirenean, beraiekin kontaktu hartu zuten, eta zenbait kasutan ez zian pakezko harremanak izan, Asturiasen edo Kantabrian bezala, hemen ez daukagu horren berri. Badakigu Oiartzun meagintzako zenbait lan oso garrantzitsuak eman zituztela erromatar garaian, baina aurrekoak pentsatzen dugu inguruko kastroetan biziko zirela. Andoaingo hau, hemendikan 15 kilometrota dago lerro zuzenean, baina seguruago gertuago ere egongo zian Burdinaroko hirietan bizi izan jendea, gero hemen Oiartzungo ziudadea fundatu zutena. Zeramiketa itzuliz, zeramika horiek egiteko buztin berezi bat behar da. Buztina izaten da oso plastikoa. Horrek esan nahi du lantzeko eta nahiko zaila dela, pegatu egiten da eskuetan eta horrela. Eta gainera, ez balin badauka, buztin horrek ez balin badauka nasita harri txikirik, gero zutean jartzeko edo sukaldatzeko ez da baliogarria, lertu egiten da, bero eta hotz aldaketa, temperatura aldaketa bidekin. Orduan, erabiltzen zuten karbonato kaltzikoa hori txikitu eta hori nahasten zieten buztinari gero forma eman ahal izateko eta baita ere erre ondoren, egosi ondoren, edukitzeko zeramika edo ontzi sendoak eta suaren berotasuna aguantatzeko modukoak. Batzu balio zuten bere sukaldeko lanak egiteko, eta beste batzuk nahikoa zen ura gordetzeko edo beste zenbait aleki edo gordetzeko erabiltzen zituzten. Justu bitrina honetan ikusi ditzakegu 3 aztarnategi ezberdinetako zeramikak. Hor goikoa da Buruntzan aurkitutako ontzi handi baten 3 zati dauzkagu, non ikusten dian apaindurak, kordoi horien bidez eta behatzekin markatutakoak, eta gero dauzkagu bai intxurrekoak eta bai munu handiko beste batzuk ere. Zeramikak moztu eta xaflameak egiten zian. Xaflamea horien bidez ikusi nuen, harriak egon bertzuten tokian, zeramikan barnean, utxuneak zeudela. Karbonato kaltziko hori faltazala eta nolabaite desagertua zegoela. Orduan, pentsatu nuen, ze prozesu gertatu zitezken hori gertatzeko, eta ikusi nuen, hemen egiten duen euripilarekin, eta baita ere lurra zenbait tokitan nahiko azidoa denez, horrek eragin aukizula desagertu arazteko, enterratuta zeuden bitarten zeramika horiek, harritxo horiek desagertzeko. Eta ondo fijatzen bagea, azal lehun horietan ikusten dira utxune edo txoko txiki batzuk, nun egon behar zuten harriak hasieran bere garaian, baina guain desagertuta daude.
Eta horrek, zeramika horretan hori nahiko apaina da eta ez dago eragina handiri, baina beste hauetan, hemen azpian daudenetan ikusten dugu eragina askoz handiago eduki dula. Zeramika ia desagerrarazi arte. Azalak kendu zaio, falta zaizkio harri guzti horiek, eta ura eta sustraiak sartu dira eta txikitzen jundia zeramika hauek. Niretzako bereziki oso importantea da atzean azaltzen den ondo hori, ez? Ondo hori da bai hori eta beste ura ere bai. Horiek aurkitu nituen izan zen ere aurreneko aurkikuntza importantea arkeologian. Nik neukan ere buruan ideia bat, beste zenbait tokitan, Burgosen, Salamankan eta Castro asko balin badaude, edo Kantabrian edo Asturiasen, zergatik Gipuzkoan ez dago bate, bat bakarrik ezagutzen gendun, intxurrekoa. Eta orduan plan bat egin nun, miaketa horiek egiteko, eta aurkitzeko, ni pentsatzen nunak hemen zeudela. Eta orduan horretarako argazki aereoak begiratzen ditun, topografia ere bai, zenbait notizi zaharrak eta bar, eta Buruntzako kasuan, ikusi nun mendi bat oso pikoa zana, eta urrutitik, karreteratik netorrela ikusten zen lerro bat bezala. Eta esan nun, ze arraro, hori ez da naturala, begiratu aireko argazkiak, eta ikusten zen zerbait artifiziala bat zegoela. Orduan bertara jun, eta lerro hori zan arresiaren hondakina. Eta zeon guztiz tapatuta, belarra gainetik eta bar, baina arresi hori pista batek moztuta zeukan. Eta pista hortan bertan, azalean, aterazi zaizkien aurreneko pusketak, hor ikusten dian zeramika horienak, eta nire poza izugarria izan zen, zidan aurreneko arkikuntza zen, Castro batena, intxurrekoak endutan oski, hori Barandiarenek aurkitu zulako, eta zeramikak, beste tokitan bezalako zeramikak ikusten zialako. Eta gero handikan urte batzuta, indusketak egin ahal izan ditun, hor zuzendu, eta 3 kanpaina egin ondoren, ikusi gendun Castroa nahiko zarra zala, gutxi gora bera 600 urte Kristo aurretik, eta ez zala oso ondia, arresi lerro bat bakarri, baina etxe bizitzak ere egongo ziala, eta bat zegoela jende multzo bat han bizitzen, orain dela 2600 urte.